Sanferminak 24 ordua dira, aurten gainera maratoi luzea, prestaketa lana etzen izango makala? Zaber, gainera urten 6 hilabete izan ditugu, eta 6 hilabete oso gutxi da. Ba, iritsi ginenean kultura arloa ez zegoen ezer, ez zegoen deus, eta zerotik hasi ginen, eta, bueno, egin behar duzu bai ala bai, ustaiak 6 hasten dira, orduan, ba, egin dugu, eta iritsi gara, eta dena prest, eta dena ondo badoa, osea, oso ondo hasi gera. Beraz, horre marka usi duzue, urte erdian Sanferminetako kultura eskaintza hori jostea ez da ez edonolako lana izan, edozein kasutan, 6 hilabete izan da baita udal gobernu berriare martxan jarri alizateko, egia da, berriz ere Asironen garaia berreskuratu dela, kasu honetan, aurtengo Sanferminak ere ezaugarri propio hori ere badute, entzun diogu, alkateari berari, azken asteotan, aniztasun hori ere izan dadila, balio erantsi bat, eta kaso elkarbizitza ariketa hori ere Sanferminetan gauzatzeko, misioa, nahia, alegina, apostu ere bada, ezta, udal gobernu zabal honena? Bai, a ber, udal gobernu anitza da, Nafarroa anitza da, Iruña anitza da, eta, egin behar ditugun politikak eta programak eta dana, eta Sanferminak anitzak izan behar dira. Jende guztietarako, adin guztietarako, kanpotik ere bai etortzen direnentzako, eta guztio gozatzeko hori zalantzari gabe. Bai. Zentzu horretan galdetuko diogu, Iruñeko kultura zinegotziari, ariketa guzti honetan, esan genezake parte hartzea, emakumeon parte hartzeare zein garrantzitsua den, eta zentzu horretan Iruña ere eredu izan da. Zoritxarrez, gertakari lazgarriak izan direlako, Nagore Lafageren urte horren ere izan da, zoritxarrez taldean gertatu zen eraso latzura ere gogoan dugu, edozein kasutan prebentzio eta kudeaketan neurri horietara heldu aurretik, emakumeen parte hartzea lanketa handiko kontua izan da. Esan genezake, Sanferminak badirela, parekideak, emakumeok bagarela protagonista, ez kuantitatiboki bakarrik, kualitatiboki ere, badira, Sanferminak emakumezkoenak. Iruña izan zen zoritxarrez, esan dezun bezala, eraso sexisten kontrako hiriburua, munduko hiriburua, ze, momentu hartan, manadaren historiarekin, hor politika horiek ardatz izan ziren beste hirientzat eta beste lurraldeentzat, ez? Egiten dugun lanketa, urte osoko lanketa bada, parte hartzen, hor mahaietan, sustatzen, animatzen, esan dezakegu Sanfermin eremu parte hartzaile guztietan emakume gehiago daudela momentu honetan, kultura arloan izpide oso zorrotza daukagu, programa guztian izan behar dugu 150 artistak eta parte hartzen duten programan erdila emakumeak izan behar dira. Eta gero, jaiak etortzen direnean, protokoloak, kanpainak eta bar, ez? Orduan, egiten den lanketa da urte osokoa, Sanferminen ingurua. Gero, badakigu, gizarte patriarkal batean bizi garela. Ez dugu ukatuko? Ez dugu aztuko? Berdintasunean bizi gara emakumeak eta gizonezkoak Sanferminetan? Askok ez, hori segurazki ez. Udaletik bultzatzen duguna, noski horrela izatea da, eta gure politikak norabide horretan joaten dira. Zentzu horretan, aipatu duzu, genero kontuara aintzat hartzen dela, baita kultura eskaintzari dagokionean, egitara hori dagokionean, polemikarik ere ez da falta, Sanferminak polemikarik gabe ez dira, eta Sanferminak gauza da ertz ezberdinak ere badituztela. Zentzu horretan, Gaztelu plazako kontzertuen eskaintzan. Aitortuko dizugu gauza bat, Maider, ikerketa lana egin genuela, taldez talde, begirata, deskurrimenduak ere izan genituen, arrastorik ere ez genuen taldein bat, zer izango da Gaztelu plazan udalak eskainiko duena, zegia da, nolabaiteko resignifikazio bat ere izan duela, plaza esanguratsua da, udaletxe plazaz haratago, zer eskainiko digu besteak beste udal eskaintzak Gaztelu plazari dagokionean? A ber, ene ustez, musika kartel batek errelato bat behar du atzean, ez da bakarrik taldea jartzea, behintzat nik ez dut horrela ikusten. Ze aukera izan genuen aurten. Nafar eta Euskal Herriko talde oso arenak betetzen dituztenak, salak, kriston diskak dituztenak,
arrakasta handiko taldeak programatzea. Hasi ginen programatzen, aukerak iristen ziren, oso denbora gutxi izan dugu, hori egia da. Urte erdia, ipatu dugu, bai, erlojupean. Otsailean ez daude oso aukera handirik milagroak egiteko, ez? Baina, hor, hasi ginen batzen, eta ze ikusi genuen, Nafar eta Euskal Herriko taldei omenaldi bat egin behar geniela, ze, bueno, dira taldeak hori, begira zetak, ez? Orain urtarrian, ja, soldaut bat izan dute arenan, eta bigarren data, ere bai, salduko dute dana. Gorka Urbizu, berritxarrekin, ze esanik ez, osea, eske... Talde Nafarra estelentzia ez, hori da, el Drogas, izan da, Iruindar famatuena, estatu mailan. Memoria historikoaren parte. Hori da. Izaro, Izaro etortzen da estatu batuetako gira batetik, ez? Uste dut etortzen zelatzo eta gauria jotzen du Iruinan. Maruxak, talde lokal oso famatua da eta jaiguneak betetzen ditu, eta gero, ere bai, kanpoko Belen Aguilera, poperoa, eta gero raperoak ditugu Follone eta Las Niñas del Corro, osea, diot. Hoiek izan dira guretzako deskubrimendua. Eta oso onak dira, baita, ez dakit. Egin deguna da, errelato bat egin, errelato merezitakoa, orain arte ez den egin, eta beteko dute eta gozatuko dugu dano. Edozein kasutan, alkateari berari entzuten genion, eskaintza ez dela, gainera Gaztelu plaza bakarrik, nahi adinako eskaintza dagoela ia da, zaila dela, gitaraua bera ere ulertzea, eta zenbat tokitara joan nahi, eta ezin da geratuko. 514 ezinezkoa da. Ditugu programan 514 akto. Zaila da sinesten baten bat akaso dagokionen nahiko luken eskaintzari gabe geratuko dela, ezta? A ber, ezin da jan guztietara, baina, hor daude aukera. Nahi izan ezkero, aukera hori egon badagoela. Errepasotxoa egin dugu, pixkat udal gobernu berria, apostuare badela, Iruña anitz horri ere San Ferminak eskaintzea, edozein kasutan, txupinazo eguna iritsi da, duguna dantza taldeari aurten aitortza. Ibilbide aintzat hartzekoa, ez da? Euskal kulturak baduelako sustrai garrantzitsua, Hiriburu Zaharrean. Bai, udal dantzariak dira, primerazkoak dira, eta, errekonozimendu hori egin diegu, ez? Gainera, prozesu parte hartzaile bat egon datzetik, Iruindarrek bozkatu egin dute, San Ferminako mahai guztietan atera ziren, ez, garaie, eta, hor aukera bat zegoen, beste batzuekin, terna horretan, irabazi zuten, eta merezita, noski baietz, oso onak dira, eta oso finak dira. Zentzu horretan, zer moduzko momentikoa bizi izan duzu, ez, egia da, jende gutxik izan duela aukera, ez, balkoian izateko, baina halako, ez, zera batera egiten du, ez da, zirrara berezi batera egiten du. Ezin dut azaldu momentu hori, oso polita da, bai. A ber, urduritasuna eta laitasuna, ez? Orden hasten dira emozioak, oso polita da, ni gaina oso San Ferminera naiz, eskerrak. Iruindarpetoa dugu. Kultura zinegotzia izateko uste dute bete beharreko baldintza ere badela. Bai, claro, noski, beharko. Bukatze aldera aipatzen genuen, ez? Momentu berezia dela, txupinazoarena. Gero, edozein kasutan, bigarren denboraldi moduko bat badago, gaiteroek bidea zabaltzen dutenean. Nere momentikoa da hori. Zure momentikoa da. Azaldu guzu bez, ziur naiz, lehen konexioak egiten ari ginela, nolabait azaltzen ahalegindu gara, koetea jaurtitzearekin batera zeinen garrantzitsua den beheko herri xearen momentu unkigarri hori. Azaldu guzu beto, zer da gaiteroek egiten duten ze badirudi, orduan txasten direla San Ferminak, ala? Bai, a ber, momentu hori, karo, hor da, plazan dagoen emozioa ezin da saldu, hor egon bazara, bizitzeko eta sentitzeko. Ateratzen dira ez dakit, 150 edo gaitero pila bat eta gaitera, noski. Eta, hor, alarde horretan, da la llamada, a los Sanfermines. Ni beti, ni lehenen urtea izan zen 2015ean, esan ziaten, Maider, ja kultur zinegotzea izan da, jeitsi zaitez aguanera, ze hor, klaro, daude, Pamplonez atxistularia gaiteroak agurtzera, eta, ez dakit, eskertzera, eta, jaiak zoriontzera. Eta geratu nintzen momentu horretan, eta, orduz gero, bederatzi urte hauetan, pandemiazik, noski,
jaisten naiz, agurtzen diet, eta, bueno, eta momentu hori pasada bat da. Osa, pasada bat da. Burrunba horrek ez du parekorik, ez da zalantzari, zeia da udal plaza hori, egun arrunt batean zeharkatu ezkero nahiko plaza txikia da. Txikia da. Eta gaurko egunez mundu zabalera edatzen den irudi hori benetan esanguratsua da. Maider, azken kontutxo batzuk aldetzen bukatu nahiko genuke batetik. Asironen udal gobernu anitz honek zen mezu utzi nahi du, hasi besterik ez diren San Fermin hauetarako maratoi itzela duzu aurretik, baina zein da udalak edatu nahi duen mezua? Bueno, alde batetik iruindar guztiei gozatzea, hori lehenengo, oso jai politak, oso jai parte hartzaileak, espontaneoak, zoragarriak ditugu. Kanpotik etortzen direnei ere bai, ongi etorria guztiak, ondo pasatzera, gure irira, baina noski guztiei jaiak gozatzea, baina errespetuarekin. Azpimarratza Iruñan ez ditugula eraso sexistarik onartzen, eta, bueno, eta errespetuz jokatzea eta ondo pasatzea. Aipatu duzunean, kanpotarrak, akaso Navarra Maritimari buruz ere hitz egin genezake. Rankinean gainera begiratu dugu eta gehienak... Navarra Maritima. Navarra Maritimatik Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak, Arabarrak ez dituzte aipatzen, rankinean deigarria egin zaigu. Eta rankina? Akaso Arabarrak Nafartzat hartzen direlako ez dakigu, eta Ipar Euskal Herria rankin horretan ziurrenik ez dute aintzat hartu ere egin. Edozein kasutan Euskaldun uholdea jasotzen da, egunotan, benetan hiriburu zaharra, hiriburu bilakatzen da. Baduzu mezurik, gerturatzen diren Euskaldun hauentzako, nabarritzatzen diren Euskaldun hauentzako. Baina nundik etortzen dira gehien? Rankinean Navarra Maritima aipatu dizut, Gipuzkoarrak. Gipuzkoarra gehiena. Bai, gertutasunagatik pentsatzen dugu Leitzaran. Badakizu Leitzaran gaur zeharkatu dugunean, garaipena izan da, ze eguraldia Irurtzun aldean euritsuago zegoen. Ikaragarria izan da, gaur ere egun berezia zalantzari gabe baduzu mezurik gerturatzen diren beste Euskaldun edo Navarra Maritimako Euskaldunentzako? Bai, noski, ongi etorriak guztiei, hemen gaudela denak ondo pasatzeko eta gozatzeko. Bale, ederki, eta azken galdera, Maider, zure momentu berezia aipatu duzu gaiteroena. Bai. Baduzu San Ferminetan zehar momentu bat bereziki maite duzuna, zaintzen duzuna, ezakit konpartitzen duzuna. Bai, momentu oso politak daude, ez? Bueno, gaiteroena igual instituzioan bizitzen dudan momenturik unkigarriena da, ez? Baina gero arratsaldeak, bermutak, dantzatzea lagunekin, familiarekin, bueno, hemen alabak eta lenguzin batekin etorri naiz. Ekipo txarrak harri du. Bai, dira momentu horiek ez dituzunak agendan edo ez daudela programan, baina, bueno, naturaltasun eta espontaneitatean daudenak sartuta, ez? Momentu horiek oso politak dira, peinekin, eta, bai, niretzat horiek oso unkigarriak dira, eta asko bizitzen ditut, txarangak asko maite ditut. Ba, ikusten duzu, ez dakit, baten bat gogotsu baldin bat zegoen edo zalantzatan, ziur honezkero Maider Beloki kultura zinegotziak animatu zaituzetela, bukatzeko aipatu duzu, momentu unkigarri horiek esker honeko hitzik baduzu, aipatu duzu peinak, ez dakit, bada mugimendu feministatera lehin handia egiten duena, herri San Ferminak oroar, ez dakit, hiritarrek inplikazioa handia dute, ezta? San Ferminak ez da programa ofiziala, udalak egiten du programa ofiziala, bermatzen du adin guztietarako eta jende guztientzako programa badagola, baina benetazko San Fermina da jendeak egiten dituzten San Ferminak, gozariak eta gero ateratzen dira de manera espontanea txistulariak edo gaitera. Bueno, entzuten ari garena ez dago programatua, musika dago kalean, alaitasuna dago kalean, eta horiek dira benetazko San Ferminak. Bestea, bueno, osatzen dute, kompletatzen dute, baina benetazko San Ferminak dira horiek, jendeak egiten dituztenak. Izan daitezela beraz, halako San Fermin freskoak eta errespetuan oinarritutakoak, ez da? Hori da, noski baietz. Maider Beloki, kultura zinegotzia, Iron Maider bezala aurkeztu dizueguna, Casteller eta guzti, baina izugarrizko lana egin duzuena, erlojupean egindakoa, ondo joan dadila guztia, eta zorionak aldez aurretik. Eskerrik asko, jai zoriontsuak guztientzat. Balaxem, entzun duzuen, Maider Beloki kultura zinegotziak aurreratu diguna, eta datozen egunotan, Iruñean, hiriburu zaharrean, edota hiriburuan zalantzari gabe aurkituko duzuena,
egunak balio handia du, parte hartzeak ere bai, eta Iruindarrek eraiketako jai hauek, Euskaldunontzako noski baita ere ateak zabalik. Gaitzazu albazu Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien debe tirar de gatillo. Ahí vas por erretxapean, ibai ertzean tardigunepean. No puedo pensar en nada más. Día y noche sin poder parar. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoie. Voy con el guapo subido todos los días. Y con un guapo subido todos los días. En cuanto me lo pidas, elegimos flores y cubertería. Y aunque yo no quería hijas, contigo compartiría las mías. Si me inflas a porros también tendría ese six-pack. Pero me flipa el chocolate y las patatas fritas. Oinarrizko, ezein eskubideren alde, arraun egiteko, elkartu beharko gara laizten. Hoy empieza la revolución sexual. El amor no está en París. Un último vis a vis. El amor no está en París. Será como antena gris. La joya que llevo no es alquilar, el carro sí, pero oye papá, podría comprarme todo el rentacar. Se nota mi acento que vengo del sur, llevo media vida tirada por el hood. Aunque no haya medio sobra la actitud, la M en la frente parezco bubú. Esta es la historia que os voy a contar. Un talo de chistorra se me vino a antojar. Chokolatezkoa, aizpa nahi dut nik. Horiek ginezkoa, zade bekatzurik. Polizia Nazionalak burutuzun egundoko erasoa zezen plazan, eta gero hortikan edo horren ondorioz suertatutako istilutan, manifestazioetan eta erantzun herrikoiaren aurrean jarraitu zuten, eta hemen gauden tokian nahi zuzen ere, zera hortikan polizia batek tiruak bota, eta nahi dut, tiruak botatzen badire, zera zedme bezalako arma batekin hiltzeko arma bai da, hiltzekoak dira, eta kasu honetan hori suertatu zen. German hil zuten hemen, eta hainbeste zauritu suertatu ziren zezen plazan, eta inguruko batez ere alde zaharrean izandako kontuetan.
tu gente, Germán. Herida pero alentada, el día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles. Eta bai, Sanferminetara atzera buelta egingo dugu, ze egia da gaur Germán Rodríguezen heriotzaren urteurren abadela batetik, eta beste urteurren bat ekarriko dizuegu gogora atzoko egunari begira jarrita. 1985 sarri ereserkia, honezkero baduguna, Fermin Muguruzak kortaturen garaian egindako hori, badakizue sarri buruz ari den ereserkia, Sarri eta Piti, Gipuzkoako Martuteneko espetxetik, bozgorailoen kutxetan sartuta 1985 nor pentsatuko zukeen halaxe esan eta egin, eta hamarkadetako ibilbidea izan da, zalantzari gabe, eta halaxe ibilbidea egin du baita ere Euskal Herrian eta mundu zabalean sarri ereserkiak. Hauxe ere gogora ekarri nahi izan dizuegu, bakizue, naizen hemeroteka eta artefaktua atal horretan, izugarrizko lan ederra dihardutela egiten, eta honi buruz ere aurkituko duzue orduko garaiko informazio guztia. Besterik ez, bagoazela, Sanferminetan zabiltzatenok, ederki asko pasa, zaindu zeuen burua, eta gainontzekok emidi.honekin segitu beharko dugu, baina bihar gehiago, eta badakizue ekarriko izkizuegula Sanferminetako beste ertz hainbatetako kontutxoak, gaur guztia etzaigu sartu, baina bihar gehiago noski baietz, mila esker. Beste bain ere, astelena izan da ere hor bestaldean zaudeten guztioi, bihar bueltan izango duzue kolpez kolpe antenatik gau pasa. Zirela dakaten zarritan zerbait ikusteko adundi faltaierako frekuento generalean. Sarri, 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 bizkatu. Irratikoak antziren mititzen zuzenean paella janko zutela, eta pitita sarri bere mundurretan saltatu dela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Jugo
oso amurik sarri dio herriak zapallazos paturik. Iruñeko txerroa, desentxerroa, hemen zati gorria, zerua du estaltzen. Ez dakiz zer pasatzen den azken aldi hontan, jende hasi dela dantzatzen zarritan. Zerbait ikusteko adumi falta direlako zure kuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 bibatu. Sarri, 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 biba doaz. Sarri, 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 kalera. Sarri, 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 sarri. Cristo marcha David. Sarri, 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 bibatu. Sarri, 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 biba doaz. Sarri, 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 kalera. Sarri, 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 sarri,